beti izan dugu lokal baten, osea lokal bat izateko beharra, bai gure beharrak asetzeko, bai gure proiektua garatzeko. Orduan kalekaldetik atera ginenetik, ba okupazio prozesu ezberdinetan egon gara, bai konpainia, Caparroso, Marabillas eta guztietan, naiz eta jende asko bildu, ikusi dugu gure proiektua garatzeko zailtasunak izan ditugula. Gainera, ba, okupazio desalojo prozesu guztietan, bai karga ekonomiko eta emozional nahiko handiak izan ditugu. Gure helburu atzekoarekin batez ere da erretaguardia moduko espazio bat eraiki. Hau da, ba, finkoa eta iraunkorra, ba, azken finean, bueno, pues, etorkizunari begira naiz eta beste mila proiektu izan eta beste mila legutara iritsi, beti jakinen dugu hemen dago gure lekua eta hemendik ez gaitula inork botako. Horregatik espazio alkilatzea eta geroago erostea daukagu buruan. Eta beste aldetik, bueno, ba, baita ere, gazteria batzea leku batean eta komunitate bat sortu eta indartu. Azken finean ikusi dugula gazteok ez dugula leku bat antolatzeko eta elkartzeko eta hori ez auzo honetan ez beste askotan. Orduan, bilakatu nahiko genuke leku hau gazte langileontzako kontrabotere gune erreferente batean. Gaur egun gazteok pairatu izan ditugu krisi kapitalista honek dakarren ondorio pila, batez ere gure arteko erlazioetan, lana aurkitzeko eta ba, gure aisialdi ereduan, batez ere bideratuta dagoela kontsumora, asko goratu egin dela droaren kontsumoa gazteon artean, eta horri gaituta, auzo honetan bizi izan dugula gentrifikazio prozesu oso handi bat, ba auzoa prestatuta dago kanpoko jendearentzako eta horrek dakar ba auzoa tabernaz eta terrazaz josita dagoela eta hori da ba espazio publikoen lapurketa bat. Ba azken finean gazteok ez dugu leku bat guretzako eta kontsumitzera eramaten ez gaituna. Gure proiektu garrantzitsuena alde batetik gazte elkargunea da eta hau pixkat auzoko gazteria biltzeko tresna nagusia da. Izan ere, auzoko kuadrilla ezberdinei Matalatxokoko giltza utzi diegu eta pixkat gure arteko komunitatean ba, beste motatako erlazio batzuk sortzeko ba, elkarlaguntza, kolektiboa eta horrelako baloreak lehenetsi. Beste alde batetik herri palestra dugu, honetan jasi gara entrenamenduekin, boxe entrenamenduekin, bai entrenatzeko gune izango da, baina boxealariak baita matalatxokoan edo beste espazio batzuetan militatzera eraman nahi ditugu. Eta doakoa denez ikusten dugu tresna oso on bat beste geruza batzuetara ailegatu ahal izateko. Beste proiektu bat, Paradisu Zinema da, Marabillasen sortu genuen Paradisu Zinema berarekin segitu ahal izateko, eta honetan igandero eta beste egun puntual batzuetan pelikula proiektuak egingo ditugu. Beste alde batetik, kirol izkina sortu dugu baita hemen, izan ere, Gazte Mugiak bultzatutako proiektu honetan ikusita auzoa ia izina guztietan terrazak itzuli dituztela, ez dugula ia espazio hori gure aisia garatu ahal izateko, ba, auzoko plaza ezberdinetan kirol zonaldeak sortu genituen. Ba, jito frontoian saskibaloi kantxa bat sortu genuen, oplazan futbol zelai bat eta Baratxuren plazan voleibol zelai bat. Orduan, hemen txokoan dauzkagun material gehienak hartu alitzateko eta plaza horietara joan alitzateko. Beste alde batetik, mural aske daukagu hemen atzean,
eta honen helburua da pixkat auzoko gazteak haien piezak edo haien margolanak hemen modu askean egin ahal izateko eta pixkat praktikatu ahal izateko polizia atzetik izan gabe. Eta azkenik herri liburutegia garatzen ari gara, pixka teoria marxista eta auzok eragileen irakurketak eta ikusten ditugun esperientzia ezberdinen azalpenak hemen modu sinplean eta erakargarrian azaldu ahal izateko. Itxaropentsu gaude eta maitasun handiarekin jarraituko dugu leku hau eta leku honetan dauden proiektu guztiak eraikitzen, ba, gazteon artean, gazteriarekin eta autoarekin batera.